Orain gazte komunistakeko kide den Unai etorri da platora. Kaixo Unai. Kaixo. Zer moduz? Mentxe, bai, ongi. Bueno, etorri zara ez, pixkat kontatzera azken boladan zehari den gertatzen edo, bueno, pasaren astean mobilizazio bat, ez, egin zenuten? Bai, auki genuen mobilizazio bat, azken aldian, ibili gara etxe bizitzaren arazoak pixka bat Nafarroan nola pairatzen ditugun gazteok, eta horren arira saiatu ginen, pues, egoera horren errudunak direnak, pues, pixka bat seinalatzen, eta haiei ikustarazten ere, zer egiten ari diren, oinarrizkoa den pues, eskubide batekin. Bai. Eta orduan, zer izan zen egin zenutena? Bertaratu ginen, bertan, higiezin agentzia batean, Iruñerriko handienetariko batean, eta pues, era simboliko batean, ipini ginen bertan, eta esan genien, nola baitez, espekulatzen ari direla, oinarrizkoa den eskubide batekin, esan nahi dut, edonork etxe bizitza eskubia dauka, eta haiek negozia egiten dute horretatik abiatuta, beraz, pues, guretzako hori pues, gazte bezala kaltetzen gaitu, eta ez gazte bezala, osea, etxe bizitza arazorokor bat da, gaur egunean. Eta hori zer esatzen egiten, enpresa horretako langilei, antziren pertsonei? Antziren pertsonei, baina, bueno, inoiz ez, haiei inkrepatzen, baizik eta, pues, hori, higiezin agentzia hori kontzeptu ez alartu, eta osea, langilei ez genien zuzenean ezer hori kaltetu edo aurpegiratu, ez da ere. Orduan, ze pixate ez informazio ematea bezala edo salatzea ez dago? Salatzea, bai, gehien bat hori, eta bueno, pues, gazteriak ere ikustea, pues, badagoela mugimendua, badagoela jendea inkonformista, ez dagoela ados gaur eguneko egoera honekin, eta aldatu nahi dugula, eta benetan sinesten dugula beste etxe bizitza eredu bat posible dela. Eta aipatu duzu ez, gai hau lantzen ja denbora daramazuela? Bai, azkenean, pues, arazo orokor bat zen gure inguruan, eta jo, pues, honi buruz, pixka bat gehiago jakitea edo, eta analisi batzuk atera genituen Nafarroan, pues, esate baterako gazteok emantzipatzeko, gu bakarrik emantzipatzeko, esan nahi, pisu bat ni bakarrik ordaintzerako orduan, nire soldataren ehuneko 70-a juten zaigu hori da, etxe bizitza ordaintzera, beraz, ze bizi proiektu eraiki dezakegu bertatik abiatuta, pues, oso murriztua dago dena. Eta hori nola konpondu daiteke edo, zein gaztuek bultzatzen edo bilatzen duzuen eredua? Ba, pentsatzen dugu legezkoa dela eta eskubia dugula etxe bizitza sistema publiko bat edukitzeko. Esan nahi dut, higiezinen agentziek dutenen ardura orain, zer da, pues, jabeak eta alokaitzen dugunok, osa dugun hori, hori, harremana egitea, bitartekaritza lan hori. Hor, lan hori administrazioak edukita, espekulazioa murriztuko litzateke pila bat. Osa, ez litzateke existituko espekulazio hori, negozioa horretatik ateratzen da. Orduan, zuzenean ez, izan beharko litzateke administrazio publikoa eta... Administrazio publikoak kudeatutako etxe bizitzak eta aukera horretatik abiatuta, pues, adibidez ere, metrokarratuaren prezioa nolabait finkatzea, espekulazioa etetzeko, eta bueno, pues, horrelako neurria gehien bat. Adibidez, Nafarroan, jabe handienetariko bat bada arzobispaua. Baditu Iruñerriko, ezakit, 144 edo olako zehoz, etxe bizitzen 144. Pia bada, eta pues, pertsona fisiko legala edo erakunde batek horrelako botere aukitzea, gure bizitzan zuzenean eragiten duen arazo batekin, jo, pues, ez da polita, ez? Eta horren errudunak salatu nahi ditugu, bai. Errunak ibilizarete ez, lanketa bat egiten gai honen inguruan, eta pasaren astean antolatuzten duten mobilizazio hau, beste hiriburu batzuetan ere egin izan zen, ez? Bilbon, Donostin, Araban, bai, saiatu ginen hiri guztietan, edo, bai, Euskal Herriko hiri guztietan, pues, horrelako ekintzak bultzatzen, pues, erakusteko, esateko ez gaudela ados, hori da. Eta nola joan ziren, edo nola baloratzen dituzue? Ekintza ezala, a ber, polita da, neurri batean, ba, kaleratzea, ez, arazo bat kaleratzea. Puntu txarrak baditu, esate baterako polizia agertu zen, identifikazioak egon ziren, bai guri, bai prentxari, eta, bueno, pues, ikusten dugu behin eta berriz, errepikatzen dela, pues, polizia badagoela interes batzuk defendatzeko, eta hori da, osea, gazteok jarraitzen dugu arazoa pairatzen, eta bitartean, pues, higiezinen agentziak badaude, eta putre funtsak, eta bar, badaude babesturik, ez, poliziaren partetik, eta
gaur egun administrazioaren partetik ere. Orduan hori ere ez salatzen duzu poliziak izan zuen jarrera? Bai, jarrera aldetik, bueno, ulertzen dugu pues etorri zirela deitu zituztelako, baina bertan egonda ulertu daiteke ere guk eskubidea daukagula bertan protesta egiteko eta esateko ez gaudela ados, osea eta bueno, pues bai egon ziren tentxo une batzuk, baina bueno. Bai. Gainera hori bai Iruñan eta bai beste hiriburetan ere, ala... Bilbon ere egon zen horrelako gatazkatxo txiki bat, asko zere lasaiagoa, eta bueno, beste hiriburuetan ez egon inolako arazorik egon. Orduan bereziki Iruñan izan zen. Iruñan izan zen, bai, mami egukizuen ekintza, bai. Eta hori arazoren batengatik, ala... Ez dugu zertan pentsatu behar, Iruñan justo horrelako, ez dakit, egoera bizi izan dugula, pues Iruña delako, ez, pues eman zen horrela. Kasualitate. Bai, kasualitate izan daiteke, bueno, kasualitatea zein inoiz, baina bai, bueno, pues Iruñan eman zen eta listo. Eta orain, gai hau, ez, suposatzen dut lantzen jarraituko duzuela. Bai, bai, osea, ez dugu eteko lanaz, pues bai, arazoa bertan dago, jarraitzen du eta ez dugu etxera joateko gogorik, ez da etxea edukitzeko aukerarik, beraz, bai, jarraituko dugu gai hauek kaleratzen eta joe, esaten salatzen eta ez gaudela ados, hori da. Bai. Baina egia da ez, gazte korokorrean ere salatzen duten kontu bat dela. Claro, eske askotan jasaten dugu gazteok diskurtso hori rollo eske oso erosotuak zaudete, gurasoen etxean egotera, dakize, joe, gurasoen etxean gaude edo daude batzuk edo ez dugulako aukerarik guk pisu bat alokatzeko, eske garestiak gaude benetan. Bai, bai. Eta baduzu pentsatuta orain etorkizunean edo beste zerbait egitea, baduzu planifikatutako zerbait? Beti badago zerbait egiteko, beti dago zerbait, bai. Jarraituko dugu kaleratzen, ez dakize modutan, baina nik uste mai gainean egoteko gai bat dela. Osa, egunero pairatzen dugu hau, osa, nik lagunekin elkartzen naizenean kafe bat hartzera, pues eguneroko arazoak dira, pues alokairu ordaintzea, orain argiaren kontuarekin, pues beste gastu extra bat, ez? Eta pues joe, arduratzen gaitu gazteri bezala, pues bertan egon bar dugu, ez? Orduan ez da bakarrik etxe bizitza badaude ere beste badago pila bat arazo, bai, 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 bai. Jo, pues gainera orain alarma estado hau bukatzen den neurrian, pues etxekaleratzeak adibidez, berriz aktibatu dira, lehenengo hiru hilabetean honetan, azken hiru hilabetetan, uneko 10 igo da aurrek urtearekin alderatuta, etxekaleratzeak, osea, eske egunero bertatzen zaizkigu horrelako historiak, eta joe, eske gauza asko daude egiteko, bai. Denaren momentu honetan ez da gehiegi, ez, erreakzionatzen olako gauzei? Ez, badago, ez dakit, olako lasaitasun violento bat, ez dakit nola ipatu, jo, bai, kesatzen gara gure eremuetan, gure lagunekin, kafean hartzen, eta baina gero, kostatzen zaigu kalera ateratzea, beldurra dago ere, egon liteke, esan edut, jo, eske pues, gaur egungo neurriekin edo zergatik hartzen zaituzte, datua, izun bat, beste gaztu bat, eske, bai. Dena, noizbait, uste duzu, zakit, nola baita goera alertuko dela edo jendea mobilizatuko dela? Baietz pentsatu nahi dut. Momenturen batean, pues, bai, orain, aktiboa den jendea zaparte, pues, arazo hau pairatzen duen edo nork, esango duela joe, onaino, eta kalera aterako gara, bai, bai. Eta bertan ibiliko gara, pues, laguntza eskaintzen edo gure esperientziatik nola egingo genituzken gauzak esaten, eta hori da. Eta adibidez, pasaren astean egin zenuten, Iruñan egin zenuten ekintza honetan, herritarrak gerturatu zitzaizkizuen edo agian norbaitek zerbait galdeetu ala esan zizuen. Kuriositatea beti badago, banatu genituen panfleto txiki batzuk, datu hauek esaten eta bar, eta jende harrituta geratzen da, ze askotan ez dakigu nondik etortzen diren etxe bizitza, oie, zergatik tipo batek eduki bar ditu 7 edo 20 etxe bizitza, eta guk ordaintzen ditugun errentetatik bizitzea, ez? Pues, zergatik berak negozioa egin dezake horrelako eskubide batetatik, eta joe, pues, hori maigaineratzea, pues, igual, gerturatzen zen jendea, gaztetxoak, ez dakize, joe, pues, ikusten dute pixkat mugimendua dagoela, ikusten dute, izen, hola, bai, bai. Orduan informazio falta ere badago hor. Egon liteke azkenean, bueno, pues zaila da ere komunikabidetan hor zirrikituak bilatzen, badaude, egon badaude, baina bai zaila da pues jende guztia ezagutzea datu hauek bai, eta hori da. Orduan egiten dituzuen lanketa hauek ere gehiago zabaldu beharko lirateke. Zabaldu beharko lirateke hor formula aurkitu behar dugu, bai, bai, bai. Ez dakit. Ja nola egin. Ba, ez dakit, ez? Ja
amaitzeko, ba, zen mezu azpimarratuko zenuken, ala? Jo, mezu argia da. Etxe bizitzarekin ezin da negoziorik egin. Eskubide, oinarrizko eskubide bada, eta bertatik negozia egitea, eske, ulertezina da, guretzako, gure ustez, ulertezina da. Beraz, horrekin bukatzeko, bi gauza, osa, komentatu ditugun bi gauzatxo horiek. Etxe bizitza publiko sistema bat edukitzea, administrazioak gaur, agentzientik dituzten lanak bere ganatzea, eta prezioa regulatu, nola, osa, limite bat jartzea, eta onaino. Eske bestela, gurasoen etxan jarraituko dugu. Eske, eta nazkatuta dago jendea, ja. Bai, bai. Bueno, bai, ikusiko dugu, ez, ea... Nola, doazen gauzak horrein, aipatu duzuna ere argiarekin eta... Karo, eske... Gero zuta bai. Gauza gehiago gehitzen duaz. Hori da, bai. Ba, mila esker. Zuei, gombidatzea gatik, bai. Eta beste bat arte.